zortzi ipuin klasiko, eta gero beste klasiko bat, baina Euskal Herrien oinarrituta dagoena Satrustegina hain zuzena, eta gero beste bi kondaira, bat Euskal Herriko kondaira baten oinarrituta hain zuzena, oinatiko gentiletan oinarrituta, eta beste bat Kataluniako San Jordiren historioen oinarrituta, bersotara pasauta daudela, eta oinarrile bertsolaritza baldin ere, eta literaturakin harreman sakon bat baldin bada ere, bai marrazkigintza eta musikagintza kontutan hartzaile. Eta alde horretatik bertsotara pasautako ipuin edo kontakizun hauek, marrazkiz eta musikabidez motoka. Azeriak azeri jokatzea lege. Gure helburue euskari sustatziez gain eta bertsolaritza indartzeko asmo ukitziez gain, literatura arteko zubi hori eraikita gero, da jendien gana iristea. Badakigu gaur egun jendiek telebizioen edateko gogoioak marrazki bizidunak edozein katetan dazkelako, edo PlayStationa 3 urtekin jartzen joelako, baina hizkuntzie mateunarek eta bertsolaritzako eta literatura gintzako pausotxuek ematen egitunak, hemen lan edatera bat. Egoen kompleto, txoriari eskatu zion kantatzen. Liburu egiteko idea hortan marrazkilek egingo zizten lagun bat naten leire bertean, taldetxo bat osatzea iritsi ginen, Oskar Estanga, Olatza Mazarrain eta Anton Iztuetakin, boskote bat osauen hon, eta boston artien, bakoitzek behan arruen, lan hau dugu, lehenbizi dugu egia, eta ondoren liburue eta bizede gehitze ditu, bestelan txiki bat. Inorko nahiko badu bai gazte zen edo Arabako edozein kuadrilatan, gustua etorriko ineke zuzeneko emanaldiek ematea, ordu beteko iraupena izatera, eta normalin ditu dugu zuzeneko musiki erabiltzen dugu lehenbiziko ipuin kontaketa batzutan, eta gero saiatzea bildunak jendiekin, bai uniekin eta bai gurasoekin, alik eta ordu bete poxuena pasatzen.